Hirugarren puntuan, front-end edo txartilloiak diseinua, hau da, blog bat egiten duzuenean bi gauza daudela barruan pentsatu behar duzu. Bi gauza, alde batetik, blogak daukan diseinua, txartilloia, ikusten dena, ikusgai ipintzen duguna, alde batetik, eta atzean dagoena, back-en deitzen zaio horri, back-enean dauden gauza. Ados? Beraz, bakenean dagoena, importantena da, editatzeko sartzen naiz, editatzen dut, eta gero diseinuan agertuko da modu batera edo bestera, baina editatzeko zera, hori laugarren puntuan ikusiko dugu, bakena, orain frontena. Frontenari buruz, zerbait, esan dugu, ze azken finean, ikusi ditugu txapilloi batzu. Baina, honetan segitu baino lehen, esan dezagun, bai frontenak eta bakenak ondo menperatzeko eta bar, oso importantea dela gaur egun liburuak daude, digitalak, jakiteko, blog nola erabiltzen den, edo WordPress, eta zera, eta aurkua, nire aurkua hori da. Hemen daukazue aplikazio bezala, liburu bat, WordPress, eta normalian izaten dira edo doanikoak, edo euro bat, edo lako oso interesgarriak egin zen, beti eduki behar dugulako laguntza bat, ezta? Telefonoan eraman da, ba, zeo zer gertatuzkero, jakiteko, ikasleak galdetzen digunean, ja, itxanoan, momentu bat, begiratuko dut zerean. Bueno, hor duan, oain bai, hori esan eta gero, diseinu aldetik, zenbait gauza aipatu behar ditu. Lehenbizi, bilaketa egiten duzuenean, normalean WordPress, blog bat ipini nahi baduzue, jartzen duzue hor bilaketan, hemen ikusiko duzuen bezala, bilaketan ipintzen duzue WordPress, temak, temak dira txantilloiak, zen, temak edo txantilloiak. Eta hiru agertzen dira, baina ordain duta, hau da, bloggerre, blog, zera, Google-ek dirua irabazten du, hiru enpresa hauetatik. Bueno, ezin duzue imaginatu zenbat diru mugitzen den hiru enpresa hauetan. Arrituta geratuko zarete. Template Monster, Thin Forest, eta Elegant Themes, izenekoak, hiru hauek dira nagusi momentu honetan, eta ehundaka, milaka diseinu agertzen dira, eta nahiko merke. Beraz, sortu da merkatu bat, itzela, eta hiru dira, enpresa nagusiak, edo hornitzaile, diseinu hornitzaile nagusiak. Funtzionalitatearen arabera zailkatzen dira guain, pantaiak ala bat egin dut zuek ikusteko nola agertzen diren gauzak hiru leku hauetan, ikusten duzue lehenengo eta behin hor prezioa, hau da, txartilloi bakoitzak zenba balio duen, hemen informazioa, txartilloiari buruzko informazioa eta ia kompatiblea den eta ia mobilitatean erabil daiteken eta bat, eta gero, hemen klik egin ezkero, ikusten dugu jau, gure guztokoa hotelez, baina normalean gehienak dira oso politak eta diseinu bide profesionalek egindakoak. Diru asko irabazten ari direnak. Beraz, funtzionalitatearen arabera, esan dugu, eta askotan, ez gara gizatzen, baina gaur egun, HTML5 garaia bizigarren ezkero, orain ja txartilloia ezin da eskatu, erosi edo hartu, edo zein txartillo. Izan behar da responsive. Responsive da moda dagoen hitza, daur egun interneten. Responsive. HTML5-ean. Hau da, berdin ikusi behar duzu, mobilitatean telefonoan, osondo ikusi behar da telefonoan, tablet batean, edo desktop batean. Edo zein ordena gaitutan, egon behar da, hemen ikusten duzu bezala, responsive. Deitzen da, edo diseinu malgua, nik deitzen diet diseinu txikleak, edo txikle diseinuak, nahi duzuen bezala. Euskaraz berdin esan albaita, ez da? Oda, diseinu txikleak, malguak direnak. Bueno, aparato mobilidetarako ere, balio behar dutelako. Bestela, ez dago logikarik horretan. Ados, eta ikusi, zelako prezioan, esanen 40 euro, 30 euro, ez dira oso garestiak, eta oso landuak, eta onak izaten dira. Ona hemen, gehien saldu den txantilloia, txantilloi malgua, gainera, responsive, horiek dira gaur egun saltzen direnak. Deitzen da, avada, eta
WordPresserako dago eginda, holan ikusten da, gero argazkiak alda daitezke, baina holan ikusiko da, edozein zuen proiektu batean, edo blog batean, hor ikusten duzuen bezala, abada, eta ikusi duzue, berrogeita amazortzi mila lehen, agian ez duzu ikusi, baina berrogeita amabos dolar balio zuen, kogoreatzen duzuen, berrogeita amabos dolar, eta berrogeita amazortzi mila pertsonak erosi dute hori, berori. Horrek esan du, iru mila eunda larrogeita amazortzi mila dolar lortu dutela, dirutza hori lortu dutela, diseinu bakarra batekin. Alegia, eurotara jarri dut, eta 2.300.000 euro. 2.300.000 euro, bakarrik diseinugile batek egindako, eta honelakoak asko dira, milaka. 20.000-tik gora, hau da, salmentak izugarriak dira. WordPress asko erabiltzen ari delako. Eta WordPress bezala, hasi ziren WordPressekin, baina gaur egun salmenta orokortu egin da, eta hainbat sistematarako dituzte txantilloiak. Bueno, ba, da gauza bat, hor krisi garaian eta zera, CM alabak izan ezkero, badakizu egin. Ondo diseinatu eta benetan polita izango da. Datuak, ez da, datuak UEF-etik hartutakoak dira eta ikusten duzue, zenbait jendek erosi duen, berrogeita amazortzi mila, eta bakoitzak horrein du, berrogeita amabos dola. Hortaz, ba, ez dago gaizki, eh? Beno, frontenarekin segitzeko, esan ezagun txatilloiak eginez, sos asko irabazi nahi izan ezkero onlineko gide handidak daudela, gero eta gehiago, ikusi dutelako hor badagoela merkatu bat, Rockmo Zems blog da bat, horietariko bat, eta hor irakasten dizute, pausos pauso, nola egiten den, horrelako diseinua 2.000.000 euro irabazteko txakala batean. Eta diru hori, balakizu ez ditu diren diseinu gilerik onenak eta gehien daudenak eta zea, gehienak dira eslaboak, errusiarrak, errumaniakoak eta ez dakit, baina hemen ez dago diseinu aldetik gaizki xamar gaude. Bueno, blogger sisteman ere txantilloi txikliak badaude egon, ona hemen 2013ko arrakastatxuena, hau da gehien saldu den txatilloia, eta guan txalantza daukat uste dut egun doanikoa dela. Maestra Newtz, ben ikusten duzuena, hori da gehien saldu dena. Txatilloi txiklea. Zergatik, mobiletan ere oso ondo ikusten dela. Ados? Beno. Laugarren puntuan baken, bakenari buruz hitz egingo dugu. Txatilloia frontena badakigu zer den, ikusi ditugu frontenak eta zer, zein erreza den. Ez da beharrezkoa gu diseinu gileak izatea, doaneko txatilloiak daude pilo bat eta diloa puru batekin gainera izugarriak lortzen ditugu, oso profesionalak eta honak. Oain baken edo editoria, atzean dagoena, blog baten atzean dagoena, zera, ez da? Bueno, lehenbizi WordPressen egitura ikus dezagun blogger eta Tumblrren antzekoa dena, azken finean. Eta egitura hau da, baina zuei hau ez zaizue interesatzen. Hau da, WordPress blog bat, blog sistema bat, nola antolatzen den, zeintzu diren fitxategirik importantenak, zenolako egitura, eta hau lertuz gero, diseinu gileek ere erabiltzen dute hau, gero diseinua oso ondo implementatzeko. Ez da zaio, azken finean hitz egiten ari gara, berrogei fitxategi buruz, edo ez da gini, dena menperatuz gero, oso gauza onak egin daitezke blogen munduan. Egituran, nik egituran orrialde estatikoak eta blogeko sarrera dinamikoak nabarmentzen dira. Eta Samsung Note iruan oso gauza onak dituen ez, egin nuen ariketan jarri nuen zeintzu diren errakuntzuenak. Error errakuntza orrialdea, bilatzeko orrialdea, artxiboko orrialdea, eta holan hobeto ulertzen da egitura, hobeto ulertzen da nola
mantentzen den editorea eta nola mantentzen den bloga barrutik editoretik. WordPressek Androiden onako editorea du eta ikusten duzue dena erraza dela. Erraza dela, zergatik, kontxo, ba, letra beltsa jartzeko edo letra etzana edo makurra edo azpimarratzeak jartzeko edo dena erraz egiten da, hemen idazten duzu tabletean edo telefonoan eta gero holan ikusiko duzu, holan agertuko da dena erraz eta gero polito ikusteko dena, ezta? Baina aplikazio mobilen bidez bakoitzak bere sistemarako editoria hauta dezake. Eta honetan lau jarri dizkizuet gaur egun erabiltzen direnak hiru sistema nagusi horietan, hau da. Bloggerren, WordPressen, Tumblrren eta hau generiko bat. Markdown hizkuntzarekin egindakoa. Markdown oso ona da. Oso ona da, sistema hau, erraz mundu guztiak uler dezake, holako zeinuen bidez ba, editatzeko, batzuek autu hau edo aukera hau hartu dute, eta komplikatu nahi baduzu bizitza, ba, hartu ofizialak diren aplikazioak editatzeko, mobiletik edo tabletetik. Ikusten duzue antzekoak direla guztiak, agian grafikoena eta tablerrena da, ze esaten dizu testua, fotoa eta dena oso polito ipinita eta hau da blogger, hau da WordPress eta hemen Tumblr. Horiek dira editoriak edo baken horretan dauden zeran. Tontoentzako bakenak egiten dira eta hori ona da, ze horrela usabilitatea askoz handiagoa da. Aplikazioa deskargatu eta editatzea hastea baino ez da, eta ona hemen Tumblr, Google Play zerean nola dagoen, nola agertzen den, deskargatzen duzu telefonoan, eta jaba daukazuen zuen tablerrekin lotura eta editatzeko telefonotik edo tabletetik. Izugarriak dira gaur egun egin daitezen gauzak telefonoetatik, ezta? Bueno, ikusi dugu baita ere tablerrena. Eta edizioa esaten dugunean, pentsa dezagun, editatzeko batzutan direla testuak, argazkiak, bideoak, screencastak, presentazioak eta soinu grabazioak. Dana edita daiteke. Ados, hor. Bideoak batzutan hobeda txertatzea YouTube, Vimeo eta beste plataforma batetik. Hori galdera ohikoa izaten da ikasleek egiten digutena, kontxo eta bideoa plataforma batean. Azte bazarete, hau da ikasleak azte badira bideoak ipintzen zuen plataforman, problematikoa izan daiteke. Honena, guk beti esaten diegu, utzi YouTube eta gero kode hartu eta itxatxi editorean. Eta horrela dena askoz errezago. Holan geratzen da, esate baterako, blog batean, hemen ikusten duzue hori irratilaria, hau da YouTube-en jarritako bloga, bideoa, esan nahi dut, blog batean txertatuta, WordPress-ez egindako blog batean txertatuta. Klik egiten dugu hemen, bideo ikusten da, bai ondo hemen, eta telefonoan eta toki guztietan. Ados? Beraz txertatu egin ditzagun audioak eta gauza guztiak. Gogora dezagun gainera web 2.0 mugimenduan API irekiak ditugula, API-ak dira interfazeko programazioak, ba, web 2.0 aplikazioek edo sistemek erabiltzen dituztenak mashupak egiteko, eta mashupa da berrikuntza, gauza berri bat, sistema berri bat, hartzen dut hemendik, ez dut ezer sortzen, baina hartuz onena hemendik, sortzen dut beste zerbitzu bat. Hori da berrikuntza, ulertzen duzue, web 2.0-ren berrikuntza zertan datzan. Hau da, zuk hartu bat duzu, hobetu ulertzeko errazago esango izue. Ze navegatzaile edo ze bilatzaile erabiltzen duzue? Google. Eta zergatik ez duzue erabiltzen Yahoo Google. Badago bat, biak dituena, bilatzen duzu gauza bat, pantaila erdibitzen du, eta batean presentatzen dizkizu emaitzak Yahoo-renak, eta bestean Google-enak. Hori da mashup bat, ulertzen duzue?
Yahoo eta Google batean. Egon da berrikuntzarik hor? Ez eta bai. Berrikuntza da, apiak libreak direnez, pertsona batek har ditzake bi apiak, eta pom, sortu beste zerbitzu bat. Horretan dago berrikuntza, eta hori ona da. Ulertzen, horregatik apiak libreak izan behar dira. Oain, aplikazioak, itxi apur bat abertia. Aplikazioak. Zein dira blogarien mobilitatean eduki behar ditugun aplikazioak? Nik amar bat aplikazio aipatuko dizkizuet, eta izan daitezela guztiontzat interesgarri, zuek probatu eta konformen bat zaudete, utzi sakuan. Azken finean, blogarien labana suitzarra izan behar dira aplikazioak plus aparatu mobila. Aplikazioak plus aparatu mobila. Hau da, gero eta gehiago ikusten ari gara, telefonoak erabiliz eta tabletak erabiliz, gauza guztiak egin alditugula. Normalean, ordenagailu batekin egite ditugunak. Hortaz, gure telefonoak Suitzako labana bihurtzen dira. Aplikazioak aipatzeko momentuan, lehenengo eta behin, jakina, aipatu behar ditugu editatzeko aplikazioak direnak. Editatzeko aplikazioak, lehen aipatu ditugunak, multiplataformakoak ere existitzen dira. Ona hemen, esate baterako bat multiplataforma ez dena, WordPressek ofizialki daukana, Google Play dendan, deskargatzen duzue, doanikoa da, automatik da WordPress.com sortu duen enpresa, baina garatzailerik honenek sortutako enpresa da, beraz, ofiziala da, deskargatzen duzue eta badaukazue ja editatzeko. Gero, beste alde batetik, editoria ikusi eta gero, aplikazio nolabai seguruak direnak eta gure estudianten ganako errespetua sustatzen dutenak erabili behar ditugu. Hortaz, nik argiro esako dizuet, ez zaitala bat ere gustatzen, Facebook erabiltzea irakaskuntza esparruan. Facebook edo beste batzuk. Eta arrazoia oso simplea da, arrazoia da, entzuzen, honestak ez direlako, esan nahi dut, ikasleak ez du irakurtzen zer sinatzen duen aplikazio hori eskuratzen duenean, ez da? Eta horregatik, lehenengo eta behin, lehenbiziko aplikazioa irakasleok eta ikasleok eduki behar duguna, segurazki da fitxategiak gordetzeko eta partekatzeko. Eta gordetzeko eta partekatzeko, badaude box.net, box, badago Dropbox, badago Ubuntu One, badago Mega, eta Mega esako dinaztu dekontxo, baina Mega ez da kintatko aleman finlandesak sortutakoa eta da, kartzelan egon zen. Bai, kartzelan egon zen, eta konturatu zen zer egin behar zuen hemendik aurrera. Eta oso aberatza den, eta Zelanda Berrian bizi den pertsonaia horrek, gero erreferentzia egingo dizuet, bere azkeneko dokumentala ikusteko, ikusiko duzue nola aldatu duen bere gogo eta sistema eta zera, nik uste dut orain benetan, eta berak esaten du alako batean, nik ikusi dut polizia nola sartu den nire amaren etxean Alemanian eta ni hemen nola atxilotu nauten Hollywoodeko batek salatuta, eta hemendik aurrera nire zera izango da aplikazioak Googleek dituen aplikazio horiek egitea, baina nik neu sortuko ditut eta gainera modu pribatuan. Eta modu honest batean. Ados, beti, seguru, nik bidaltzen diot errekeri fitxategi bat eta berak bakarrik ikusiko du. Mega, hasi da jasortzen horrelako aplikazioak, laster, segurazki bideokonferentziarako ere eukiko dugu horrelako aplikazio bat, eta mega.co.nz, mega.co.nz,
Zelanda Berria dagoelako hor bueno, ba giga ditugu doan, giga, inok ez duen beste baten, eta gainera modu seguruan, enkriptatu. Beraz, ez dago gaizki, gure ikaslekin, ikasleek ikasi behar dute, zein importantea den, enkriptazioa. Gutunak, garai batean gutunak bidaltzen genituen, eta beti itxita. Eta batek hartzen zuen, eta itxita zegoen. Bai, posibilitatea bat zegoen zabaltzeko eta gero izteko eta zera. Baina, lehen bagenekien, gutunak itxiak zirela. Eta interneten, bakarrik enkriptazioari esker eta horrelako metodoei esker sustatu behar dugu hori. Naiz eta batzuek ez duten nahi hori, jakina. Enpresa, hainbat enpresak, hainbat politikarik eta hainbat, baina hori konstituzionala da. Beraz, mega edukitzeko gure eta oso ondo funtzionatzen du mobilitatean, esan nahi dut. Bai telefonoan, bai tabletean eta bai Androiden, bai iOSen. Gero, bapateko edo berealako mezularitza moduan badaukagu Telegram. WhatsApp, ez, mesedez, gure ikasleek ezin dute irakaskuntza giroa, jakina gure esparruetan, gu geuk sortutako esparruetan, ezin dute erabili WhatsApp edo Facebook edo horrelakoa. Eta WhatsAppen ordez, badaukagu bat, hobea dena, Telegram, Durov, anaia errusiarrek egindakoa, oso egokia, enkriptatuta, zelan bai, mezu sekretuak ere bidaltzeko, eta milaka gauza, hau da, benetako komunikazio, komunikazio errenta bat, honesta eta segurua. Gainera, aukera ematen dizu gordetzeko, beren zerbitzarietan gordetzeko, edo zabatzeko. Hortaz, hemen daukagu interfazea, nire esan zuen note iruan, oker espanago, eta benetan aholku garria, edo gomendagarria, aplikazio hori. Ikaskuntzan, Mikel Agirrelabiriak aipatu bezala, ze Mikelek ere idatzi du oso artikulu ona gomendatuz Telegram, zergatik Telegram eta zergatik ez WhatsApp edo beste batzuk. Seguritateagatik eta gainera, areago! Honek aukera ematen du dokumentu, testu dokumentuak, doc dokumentuak edo kalkulo horrealdeak bidaltzeko, edo WhatsAppek ez. Abantaiak asko dira, ez ditut aipatuko guztiak, baina asko dira. Horregatik, hobe da Telegram, WhatsApp baino. Baina hori, berehalako mezularitzari dagokion arlo horretan. Gero beste bat, agian eduki behar duguna, irakaskuntzan, badakit batzuk esango dutelako, txo, baina nik hori nola egingo dut? Kontxo, ba, gero eta importanteagoa izango da komunikazio erreminta honak edukitzea, nik hau lobekara erabiltzen dut, Androiden, grabazioak egiteko. Telefono bidez, grabatu nahi baduzu elkarrizketa bat, zate baterako aditu batekin, aditu bat ekarri beharrean klasera, zate duzu, haizu, momentu bat, onartzen duzu grabazio? Mesedez, ez aio zuen, aldez aurretik. Ose, aplikazioak aukera ematen du ezer ezak gabe grabatzeko. Oso, ahaltxuak dira, baina tira, agertzen da aplikazioan mesedez. Lehenengo, deitu eta esan, grabatua izango zara mesedez, eta. Eta askotak gauza horiek gero, klasean ipintzeko eta behar, oso interesgarriak izaten dira, irakasle hontzat ere, irakasle hon ondo geratzeko, ezta? Hor, pantailak ala horretan daukazue nola geratzen den, hau tamaliz ez dago iOSen, baina antzekoak badaude iOSen. Gero, beste aplikazio bat, interesgarria dena, gure gaiari buruz, dela matematika, dela gramatika, dela ingelesa, dela literatura, horret inguruan, jakiteko, ze gaur egun, sare sozialen bidez, milaka, milaka informazio eta txio eta post daude etengabe egunero. Eta aplikazio hauek izugarriak dira, Zait eta Flipboard, algoritmo adimentsua dutelako, gure gaien inguruko aldizkariak egiteko, automatikoki. Alegia, nik ez dute erosten ez egunkaririk edo libururik eta zera zer izaten dut kontxo, niretzat hau da algoritmoari esaten diot
Nik ikusentzunezko telebistari buruzko klaseak ematen ditu. Pintzen dut telebista, eta algoritmoak berak egiten dit, ateratzen dit momentu oro zer dagoen eta zer den onena gai horren inguruan. Nik gauza bat esango dizuet, nire klaseak ezberdinak izango lirateke zait edo freeboard gabe. Eta badakizue justu aurreko, orain dela bi aste, Flipboardek erosi duela, atera da, albistea, notizia, Flipboardek erosi du zait. Niri egia esan gehiago gustatzen zait zait, Flipboard baino. Nik aurkatzen dizuet, zait, gehiago erabiltzen dut, Flipboard ere erabiltzen dut, baina gehiago gustatzen zait zait, algoritmoa nire ustez hobea delako. Ados, eta hau doanikoa da, deskarratzen duzu aplikazioa, esaten diozue, nik informazio guztia nahi dut gaurkotua, ba, ESL, English as Second Language, ESL ikitzen duzue, eta English as Second Language, gai horren inguruko informazio guztia jasotzen dituzue, eta baina jasotzen dituzue, ariketak jasotzen dituzue, bueno, hainbat gauza, gero ikusiko dugun bezala. Hortaz, zertzu diren hauek, algoritmo adimetsuak geure informazioa eguneratuta edukitzeko. Beste bi gehiago daude oso importanteak, Google Current, orain deitzen da Google kiosko, baina Current deitzen zen orain arte, eta beste bat ere interesgarria Pulse, pulse.news. Bueno, gero beste bat, askotan klasean edo elkarrizketak egiteko eta zera, behar ditugu, oain, telefonoek grabatzen dutenez, badaukagu bideokamera bat, ez duzu erosi behar bideokamera bat, telefonoa bera da bideoa, hortaz, hartzen duzu, deskaratzen duzu, YouTube Capture, iOS erako, baina Android erako YouTube deitzen da, eta ez dago problema, eta egiten duzu grabazioa, edo Kik, edo beste batzuk daude. Grabazioak edukitzea eta momentu oro edukitzea holan zerbat zeure klasea grabatzeko demagu, ba hori itzela da, garri batean hori pentsa ezina zen, eta hori interesgarria da. Ikusentzunezko materialak, irakaskuntzan, askoz aberatsagoak direlako, idatzizkoak baino, bizten da. Gero Google Hangouts, bideokonferentzietarako Google Hangouts, baina Hangouts ere badaukazue eta tabletean edo mobilean, eta izugarria da, bideokonferentzia egin alizatea, 10 pertsona batera, hain zuzen, horrelako zer batekin. Beste bat, Pocket eta Instapaper. Pocket eta Instapaper dira gordailuak, bezala erabili ditugu. Eta esango diazue, kontxo, lehen Zait eta Flipboard. Hori da gure aldizkari adimentsua, gure aldizkari inteligentea. Da, zer da Pocket eta Instapaper? Pocket eta Instapaper dira gordailuak. Zertarako eta hartzeko guri interesatzen zaigun informazioa edukitzeko beti pilatuta edo gordeta oso ondo. Eta ikusten da, primera, gero jarriko dizuet bat ikusteko, baina hemen pantailakada honetan ikusten duzue nire poketa, eta oso interesgarriak direnak, hau da, Ziten edo Flipboarden ikusten ditudan artikulu interesgarriak eta erremintak eta bat, jartzen ditut poketez, eta telefonoan, tabletean, eta toki guztietan ikus daitezke. Hortaz, Instapaper eta Pocket dira, zelan bait, gordailuak web horri alde horiek, egure batean desagertuko direnak, ez, edukitzeko gure artxiboan, zelan bait. Gero, liburu aplikazio bat ere interesgarria da, blogari guztientzat, etengabe aldatuz doa mundua, bai aplikazioena eta gure jakintza ez da, dana etengabe doa eta orduan liburuak noiz edo noiz irakurri behar ditugu. Aplikazio bezala, edo PDF, edo doc, edo open document bezala, eta deskargatzeko zuek eduki behar duzue aplikazio mobil bat, blogari guztiek eduki behar dute aplikazio mobil bat, dela, bueno, gaur egun gehien erabiltzen direnak, gara egizu ezin zuiren, Androiden dira laputa eta aldiko.